Hau, Teodora inozentea da. Eta beti, beti, beti. Lepoko mia dauka. Hau sorkunde da. Munduko nutrizionistari okerrena. Bere etxan agintzen duena da. Eta ez banutzu esin izten Teodora hori galdetu. Ezagutu ondoren goharremana oso ona izan zen. Oso, oso ona. Ezkondu egin ziren, eta 9 hilabete ondoren... Nora gaixoak asko jasatzen zuen egunero, baino beti zuen irtenbide bat. Daniel A. dekin hitz egitea WhatsAppen bidez.